Tutako sektore feminizatuen kopurua. Hala, zaintza sistema publiko komunitarioaren aldarriari eutxita Euskal Herriko kaleak grebalariz beteko dira etzin. Gainera, 1500 enpresa batzorde baino gehiagok bat egin dute plantoarekin. Gauzak horrela grebari heldu diogu magazineko elkarrizketa nagusian Maili Sasi Labeko idazkari feministarekin batera. Greba eguna bera berezia izango da, greba feminista orokor batean lantokiak hustu eta kaleak hartzeko helburua daukagu, baina aldi berean hortik haratago doan deialdi bat ere bada, bizitza sostengatzeko emakumeok egiten ditugun lan horiek ere ikusarazteko egun bat, eta greba beraren berezitasun hori azpimarratu nahi dugu, baina azpimarratu nahi dugu ere bai, bigarren ideia hori, badela greba bat, nolabait, aktibaziorako, agitaziorako eta politizaziorako balio behar duena. Bestaldetik, igandetik astenera egindako bozketa telematikoan Errepublikanoak alderdiko militanteek Pirinio Atlantikoetako presidentea hautatu dute. Orotara 895 boto bildu dira eta Max Brisson senatari miarriztarrak 3 bototik 2 jaso ditu. 592 orotara. Horrela, Henry Lebrero Urruñako kontseilariari irabazi dio. Alta 6. hautesbarrutiko ordezkaritza lortu du hark 223 boto bilduta. Fabrice Sebastian Batxek miarritzeko kontseilariak berriz 126 boto izan ditu. Sare sozialetan Brissonek eskerrak eman dizkie militantei emandako babesagatik. Aldiz, Henry Lebrerok zoriondu egin du Brisson, esanez garaipenak federazio batu bat eraikitzera engaiatzen duela, alderdiak departamentuan dagokion tokia izan dezan. Eta hilabetetako blokeoaren ondotik Beskoitzeko herrikoetxea prest legoke sehaskarekin bildu eta ikastola berriaren proiektua aipatzeko. Hala jakinarazi du Peio Jorajuria ikastolen elkarteko lehendakariak aurtengo herri urrats aurkezteko agerraldian. Jan Rene Etxegarai Euskal Hirigune Elkargoko lehendakariak onartu duen bi aldeen arteko bitartekaritza lana egitea eta Patrik Elizagoien auzapezordeak ontzat eman du hori France 3 telebista kateari egin dizkion adierazpenetan. Jorajuliak adierazi duenez, datozen egunetan bilkur hori antolatzea espero dute, baita aterabide bat topatzea ere. Lortuko dugu azkenean bitartekari bat, beraz Jan Rene Etxegarai, herri elkargoko lehendakariak bere burua proposatzen du bitartekari gisa eta herrikoetxeak onartu du bitartekaritza hori. Beraz lehen urratsa, hitzordu bat lortzea, agian ondoko egunetan lortuko dugu, eta agian horrek aterabide bati buruz bideak edekiko ditu. Eta tarteka aipatu moduan goiz honetan aurkeztu dute herri urrats maiatzaren 12an izango da Senperen euri uholden ondotik Hortzadarra leloari helduta eta Neomak taldeak egingo du abestia martxoan aurkeztuko dutena. Gainera, maketa lehiaketa antolatuko dute lehen aldiz. Lortzen mani badugu akordio bat Beskoiziko herrikoetxearekin. Lortzen mani badugu haien aldetik eraikuntza baimena onar dezaten, beharko dugu eraikuntza hori finantzatu eta aurtengo herri urratsen gai nagusia, helburu nagusia hori izanen da Beskoizeko ikastola finantzatzea. Eta astearteko lerroburuak aipatuta iritsi da eguneko argazkari heltzeko unea, beste 2 egunez luzatu dute Gazako menia Israelek eta Hamasek adi.
Gauzak horrela Palestinako gatazkaren bueltako berri gehiagoren zain, gurera bueltan lehen aldiz deklaratu dute Durangoko epaitegian Zaldibarko zabortegiaren hondamendiaz Eusko Jaurlaritzako teknikariek Xabier Galdos, Idoia de la Vega eta Carlos Lubengori hartu die epaileak testigantzan. Eta hirurek ukatu dute inolako erantzunkizunik izatea gertatutakoarekin, hala euren ikuskaritza eta kontrolana behar bezalakoa izan zela defendatu dute epailearen aurrean. Lan arloan 24 orduren buruan 2 langile hil dira Nafarroan lan istripuetan. Azken heriotza Etxarri Aranazko Zumurdin eta Industrialdean gertatu da. Leire Martinez. 10 dira momentuz 2023an lan istripuengatik hil diren langile nafarrak. Okerrena aste honetan izan da. 2 egunetan 2 hildako izan direlako. 2 enpresa desberdinetan. Azkena gaur goizeko 7etan Etxarri Aranazen. Labeko Inko Iriarterekin mintzatu gara eta guzti honen gibelean prebentzioak ez betetzea eta araudia ez errespetatzea dagoela erran digu. Arrazoia lan ikuskari falta dagoela Nafarroan eta beraz ez dago isunik ez kontrolik. 2023 urtea finitzeko hilabete eskas gelditzen delarik, jada 10 hildako izan dira Nafarroan lan istripuetan. Baina okerrena aste hontan izan da. 2 egunetan 2 hildako izan direlako lan istripuetan Nafarroan. Ondarrekoa Etxarri Aranatzeko enpresa batean. Goizeko 7 aldera gertatu da ezbeharra Industrial de Armaduras Omnia enpresan. Zumurdin eta Industrialdean. Foruzaingoa arrazoiak ikertzen ari da, baina dakiguna bederen 51 urteko langilea prentsa mekaniko batek harrapatuta bertan hil dela. Bertze heriotza astelenean izan da. Herriberan 54 urteko gizon bat hilda Zentronikoko industria nabe batean. Istripua eraikuntza eta eraberritze enpresa batean teilatuan arotzeriako lanak egiten ari zela gertatu da. Gizona 15 metrotik jauzi eta ondorioz bertan zendu da. Patronalak ez ditu prebentzio neurriak ipintzen, ez du araudia betetzen eta honen atzean arrazoi argi bat dago, ezta? Gobernuek ez dituzte bitartekoak jartzen araudia betearazteko. Adibide gisa, azpimarratu dezakegu Nafarroak soilik 12 lan ikuskari edo inspektore dituela. Eta hau da mezu argi bat patronalari gortzen zaiona, hau da inspektorik ez badago edo apenas baldin badago isunik ez da egongo. Beraz, patronalari oso merke ateratzen zaio prebentzio araudia ez betetzea eta langileok gure bizitzarekin ordaintzen dugu. Aste beltza eta egoera kezkagarria langileen artean Nafarroan. Gaiztatuta hilabete falta Nafarroko gobernuko osoko bilkuran erreforma fiskala bozkatzeko eta badirudi bai Euskal Herria Bilduk eta baita UPNek ere ahalbidetuko dutela erreformen onespena. Leire Martinez kazetariak emango dizkigu jarraian xehetasun gehiago. EH Bilduk Nafarroko gobernuaren erreforma fiskala onartzea ahalbidetuko du. Alderdi soberanistak 6 zuzenketa adostu zituen foru gobernuarekin zergen neurrien legeari abstentzioa ematearen truke. Gainera,
UPNek uste du EH Bilduk eskaturiko emendakinak txikiak direla eta beraz, alderdi horrek ere gobernuaren legea babestuko duela adierazi du. Hori guztia abenduaren 21 izango da Nafarroako Parlamentuko osoko bilkuran. Nafarroako gobernuak datorren urteko erreforma fiskala bermatuta dauka, izan ere EH Bilduk bere abstentzioarekin bidea erraztuko duelako berriro. Hori guztia abenduaren 21 osoko bilkuran izanen da, Jaurlaritzaren proiektuari 6 zuzenketa adostu ondotik. UPNek ere jarrera berdina izan lezake. Alderdi erregionalistaren aburuz, EH Bilduk egindako emendakinak txikiak eta eragin handirik gabekoak direlako, eta hortaz, legearen aldeko botoa eman lezake. Ogasunaren hasierako proposamenaren arabera, pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga 7%aren deflaktazioa gehitzen du 2023 eta 2024ko ariketetan. EH Bilduk uste du planteamendua ez dela nahikoa, ez dituelako egiturazko neurriak jasotzen. Baina bere proposamenetako batzuk onartzea ere baloratu du. Esan behar dugu ez dugula lortu proposatu genizkion hainbat aldaketa hortan jorratzea, hala eta nola errenta zergan aurrezkiaren eskala berezi aldatzea, zerga tarteen deflaktazioa errentaren arabera edo gutxieneko tributazio sozietateen gaineko zergaren kasua. Hala ere, esan beharko dugu, akordio bat lortu dugula gobernuarekin, aurkeztu ditugun zuzenketak, hain zuzen ere, onartuak izan daitezke. Onarturiko neurriei dagokionez, gobernuak EH Bilduren 6 proposamenak onartu ditu. Zehazki eta pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren deflaktazioa guztientzat lineala izango bada ere, EH Bilduk zalantzan jarri du, eta beraz, alokairuagatiko kenkariak ere gora egin du, 1.200 eurotik 1.800 eurora. Errenta altuei dagokionez, iaz Espainiar estatuan onartutako zerga ere finkatuko da. Gainera, 100-etik 160 murrizten dira, zaintzak egiteko etxean kontratatutako pertsonentzako segurtasunerako ekarpenarengatiko kenkaria. EH Bilduren arabera, batez ere errenta handiei mesede egiten dien laguntza fiskala da. Hain justu ere igandean Tafallan alderdiaren eguna ospatu zuen UPNek ekitaldi horretan Javier Esparza alderdiko presidenteak batasuna eskatu zuen udaberrian egingo den kongresuari begira aldi berean aliantzen politikak moldatzeko beharra ere azpimarratu zuen Euskal Herria Bilduk erabakigarri izateri utz diezaion. 700 bat kargudun eta afiliatuek hartu dute parte UPN Nafarroako alderdi erregionalistak ospatu duen kongresuan Tafallako belodromoan. Javier Esparza alderdiko presidenteak bertan errandu Nafarroan berriro gobernatu nahi badu alderdia erregionalista moderatua, zentratua eta erabilgarria izan beharko duela, alderdi desberdinekin akordioak lortzeko. UPNek ez du negozioa bizi oposizioan, eta zer erranik ez, PPren aintzinean hauteskunde orokorrak galdu ondotik. Espartzak errandu aintzineko estrategia guztiak xautu dituela, eta Nafarroako gobernura itzultzeak desberdinekin akordioak lortzen jakitea eskatuko diela, jarrera moderatuagoengatik eta juliganismori gabe. UPNek PSN-erekin eta gero abairekin adosteko beharra duela adierazi du. Hori bai, betiko gisan, EH Bildu dela marragorri bakarra aipatu du. Erran beharra dago ere, biltzarrean ez dela Miguel Sanz presidente ohia izan, eta garai batean beti Espartzaren ekitaldien lehen lerroan egoten zela. Bukatzeko, Espartzaren iritziz alderdi erregionalista batuta iritsi behar da udaberrian egingo den kongresura. Zatiketak bere aurkariei bakarrik eginen dielako mesede.
Pasaden urtean 2022an Arabako Aldundiaren zerbitzu psikologikoak indarkeria matxistaren 1400 biktima hartatu zituen, bere historiako zifrarik handiena. Era berean egoitza baliabidei dagokienez, haien etxe bizitzan jarraitu ezin zuten emakume eta euren seme-alaben kopurua handitu zen ere, 174 pertsona hartatu zirelarik. Mikel Klaber. Egoak, genero indarkeriaren biktimei arreta espezializatua emateko Arabako Aldundiaren zerbitzuak 1400 pertsona hartatu zituen 2022an. Zerbitzua martxan dagoenetik hartatutako zifrarik altuena da hau, aurreko urtearekiko 115% hazkundea suposatzen duena. Hartatutako pertsonak emakumeak eta haien seme-alabak dira, indarkeria matxista dela eta laguntza psikologikoa eskatzen dutenak. Gainera, egoitza baliabideetara jo behar izan zuten emakume eta nerabeen kopurua ere handitu zen, 174 pertsonetara arte, 129ko hazkundea hain zuzen. Indarkeria matxista oraindik jarraitzen duela gure artean, egia da sensibilizazio handiagoa dagoela, kontzientzia handiagoa dagoela gure gizartean, baina eta guztiz ere oraindik jarraitzen du arazo horrek gure artean. Eta belaunaldi gazteetan ere ematen da horrelako egoera eta ematen dira horrelako portaera matxistak eta jasan ezinak. Beraz, mantendu behar dugu alde batetik baliabideen garapena eta eskaintza hori zabaldu beharko dugu, baina beste alde batetik ere, esan behar dugu batez ere gizon gaztei ere, horrelako portaerak onartezinak direla. Foru Aldunditik nabarmendu zutenez, 2024ko lehenengo hilabeteetan zehar, sexu indarkeriaren biktimei arreta emateko 24 orduko krisi zentroa martxan jarriko da. Arreta psikologikoa, juridikoa eta soziala emango duena. Eta Araban garela aprobetxatuta lan arloan Laudioko Bidrala enpresak lantegian dituen 3 labetatik bat itxiko duela iragarri zuen atzo langileen batzordarekin izandako bileran. Erabakiak 80 langileri eragingo die, ondorioak zeintzuk izango diren ezagutzen ez bada ere. Bidralak beira egiten duen enpresak Laudioko lantokiko labe bat itxi nahi duela iragarri du. Ekoizpeneko 3 labetatik txikiena hain zuzen. Langileen batzordeko kideekin egindako bilera batean iragarri zuen erabakia. Langileekin zer gertatuko den zehaztu gabe. Izan ere, Bidralan lan egiten duten 320 pertsonetatik 80 eragingo die erabakiak. Ela sindikatutik zuzendaritzaren jarrera kritikatu dute. Euskal jatorriko multinazionalak bere inbertsioak Euskal Herritik kanpo egitea nahiago duela azpimarratuz. Gogoratu behar dugu. 2023an lehen 9 hilabete hauetan 187 milioiko irabaziak izan dituztela, eta orain aurkitzen gara egoera honekin. Honek zer esan nahi du? Bidralako zuzendaritzak gehiago apostatzen du kanpoan inbertitzarekin, eta hemen Euskal Herrian aurkitzen gara egoera honekin. Aurkitzen gara enpresario batzuekin, ez dira bakarrak, zeintzuk lehenesten duten dirua eta berain akziodunei gainzariak emotea, Euskal Herrian inbertitzea eta sinistra baino. Bidralako langileek 2 greba egun burutu dituzte aurten Laudioko lantokian inbertsioak egitea aldarrikatuz. Orain, labea itxi nahi delaren iragarpena eta gero, hemendik aurrerako pausuak zeintzuk izango diren erabakitzeko bilera burutuko dute. Aldiz neurri ez traumatikoak eskatu dituzte Gasteizko Michelinen produkzio murrizketarekin sobera leudekeen 150 postuak ez daitezela kaleratze bihurtu eskatu diote hain justu ere Komisiones Obrerasek eta UGTek Michelingo zuzendaritzari. Gasteizko Michelingo faktorian 150 langile kaleratuak izango dira ekoizpenaren beherakada dela eta. Horiekin batera, Lasarteko lantokian ere kanporaketak egongo dira, beste 26 langile hain zuzen. Azken hilabeteetan ekoizpenari moldatzeko doikuntzak burutu eta gero, taldeak hurrengo urteetarako dituen aurreikuspen txarrak direla eta langileak kaleratzea erabaki du. Era berean, Gasteizko lantegirako aurreikusitako inbertsioak murriztuko dira. Esperotako 225 milioi eurotik 150 baino ez dira llegatuko. Sindikatuek salatu dutenez, zuzendaritzak erabakia beraiekin eztabaidatu gabe plazaratu egin du, haserrea sortu duena. Aurten egindako mobilizazioengatik zigortuak izaten ari direla baieztatu dute. Gure iritziz hau zigorrutxa da, enpresaren taktika izan da zigortzea, kasualitatez Gasteizen eta Lasarten mugitu ginen lantegietan jendea soberan dago, eta besteetan ez.
Orduan hemen ikusten dugu enpresaren politika beti haiek esaten dute dela jendea erdigunean jartzea, oso enpresa demokratikoa dela, baina gero mugitzen bagara gure eskubideen alde, bateratzen dute makila eta jotzen gaituzte. Sindikatuek zuzendaritzaren egindako bilera batean kaleratze ez traumatikoak egitea aldarrikatu dute. Baieztatu dutenez, inork ez dago soberan Gasteizko Michelinen eta kaleratzeak beharrezkoak izatekotan borondatezko irteerak eta aurretiko erretiroen bitartez egitea eskatu dute. Ez da eztabaida berria eta oraindik ez dago erabaki argi bat, zein da Euskal Herriko ereserkia. Lurraldearen zatiketa izan da bereizgarritako bat aro modernoan eta garaikidean, eta horren ondorio da gaur egun ikur nazionalak izendatzeko orduan ez egotea batasunik. Hori gertatzen da ereserkiarekin esaterako. Asteburuan Euskal ereserkiaren lehen batzarra egin dute Urretxun, eta Jose Maria Iparragirrek duela 70 urte konposatutako kanta Euskal ereserki bilakatzea proposatu dute. Gernikako Arbola. Batek lagundu zion Santanderko probintziaren mugaraino. Erromeria batean 6.000 lagun baino gehiago bildu ziren. Horietako batzuek belaunikatu eta negar egiten zuten. Beste batzuk berriz berotu egiten ziren. Frantzian gertatzen zenaren antzera, hori arriskutsua zitekeen agintarien aburuz. Eta aipatu dugu lerroburuetan ere 2 egun baino ez dira falta azararen 30ko greba feminista orokorrerako. Gurean gaur magazinean Maili Isasilab sindikatuko idazkari feministarekin heldu diogu gaiari. Ez galdu jarraian egin dugun elkarrizketa. Etzirako greba feminista orokorrera deitu du mugimendu feministak, naiz eta mugimenduak lidergotza izan Euskal Gehiengo sindikalak ere lanustera deitu du. Zaintzaren auzia erdigunean jartzea da grebaren helburuetako bat. Mugimenduak eta hainbat eragilek urteak daramate zaintzaren problematika lantzen, eta horien artean LAB sindikatua dago. Eta horren adierazle da, hainbat sektore feminizatu aktibatu eta astindu dituela. Bada, zuzeneko kontuak direlata, gaurkoan pantailaren bestaldean dugu Maili Isasi Azkarraga, Labeko idazkari feminista. Kaixo, Maili? Kaixo, egunon, bai. Bero, greba feminista orokorra, sindikatuak lantokiak astintzen ibili zarete, azken txanpan aurkitzen gara, azken prestaketak, azken bilerak, zelan? Bueno, ondo, horrelako prozesuetan azken asteak beti izaten dira oso intentsoak, ez? Baina, bueno, greba honen planteamenduarekin bat egin genuenean, uste dut, konbentzimendu oso izan zela, eta beraz, bueno, horrek ekarri duela ere bai, ez? Prozesu osoan zehar implikazio osoarekin sartzea, ez? Eta, bueno, horrek sindikatura ere ekarri duena bada, bueno, kasi egiten ari zaren guztia egiteari utzi behar diozula, ez? Eta greba feminista orokorra bezalako planteamendu bat erdigunean jarri eta horri lehentasun osoa ematea. Orduan, bueno, urduritasun guztiekin eta azkenengo asteetan egindako lan guzti horrek dakarren nekearekin ere, baina, bueno,
erronka honek karriko duenean sinetsita, ez? Eta nolabait, bueno, pues, Euskal Herrian aitzindaria izango den greba edo erronka historiko baten parte izateak dakarren ere ilusio eta motivazio guzti horrekin. Nekia, ilusioa eta motivazioa beraz, Euskal Herriko mugimenduaren lidergotza du grebak, lehen aipatu dugu, baina sindikatuek ere grebara deitu duzu, labek ere grebara deitu du, eta 1500 enpresa batzorde baino gehiagok bat egin dute plantoarekin, nolakoa izan da prozesua? Bai, prozesua berezia, zentzu askotan, lehen aldia da Euskal Herrian eta munduaren izkina honetan ere bai, ez? Horrelako borroka planteamendu bat mahai gainean jartzen dena, greba feminista bat, baina greba orokorra ere badena, eta nolabait berezitasun hori badator 2018-2019tik bizi izan genituen, ez, greba feministetatik, baina 2020an ere planteatu zen, ez, pentsioen inguruko greba orokor horretatik. Nik uste dut ibilbide bat izan dela eta nolabait konfluentzia prozesu bat ere izan dela, greba honen planteamendua hasieratik. Esan duzu ez, mugimendu feministak lidergotza daramala eta pixkat mugimendu feminista da mahai gainean planteamendu hau jartzen duena, baina sindikatuak ez ezik badaude ere bai bestelako eragile sozial eta politiko batzuk, ez, prozesuan implikatu direnak. Orduan, zentzu horretan, prozesu luze bat izan da, hilabetetako prozesu bat, eta egia da sindikatuen funtzioa batez ere enpleguaren esferara, ez, aldarrikapen hauek eta grebaren prozesua eramatea izan dela. Grebaren aldarrikapenak lan munduan, ez, lurreratu eta nolabait itzultzea. Orduan, lehen esandakoa, ez, implikazio osoarekin sartzen zarenean horrelako prozesu batean, espazio ezberdinak irekitzea eskatzen du adibidez, ez, labetik propioki adibidez, ikasturte hasieratik emakumeen batzar nazional bat egin genuen, pixka bat ere hitz egiteko, ez? Nola nahi genuen lideratu ere bai emakumeok horrelako prozesu bat, zer ekartzen zuen, ez? Greba feministaren planteamenduak, gurea bezalako eragile misto batean, orduan, egon ginen hitz egiten aldarrikapenetaz, baina baita, ez? Prozesuaren inguruan, eta nola ahaldundu behar ginen ere bai, eta nola eraiki genitzaken ere bai, ez? Aliantzak gure inguruan, baina eskatzen du ere bai, ez, egitura osoak implikatzea. Orduan, azkenengo hilabetetan horretan egon gara, kasi 5.000 ordezkari ditu labek momentu honetan, eskualdez eskualde, delegatuen batzarrak egin dira, pixkat grebaren kokapena, eta batez ere hori nola eraman, ez, greba hau, enpresetara eta lan-zentroetara, lan-zentroetan ere asanblaak egin dira, mozioak landu dira, pixka bat hori, grebaren aldarri nagusiak, baina baita ere, ez, lan munduan zertan jarri behar dugun atentzioa, ez, eta nik uste dut, guzti honekin nolabait prozesua bera bai izan dela ariketa pedagogiko oso handi bat, eta nolabait zaintzaren dimentsio integrala ere bai, ez, ulertzeko eta barneratzeko ariketa bat. Eta bakoitza, ez, ze implikazio ekartzen dizkigun bakoitzari gauden tokian. Beraz, greba feminista orokorra prozesu luze baten emaitza izango da, mugarria izango da gainera, hala ere prozesua ez da grebarekin bukatuko, ez da jarraipena izango baitu prozesuak? Bai, hori da, greba bera bada salto bat emateko egun bat, eta nik uste dut zuk aipatzen zenuen prozesua eta grebak berak jarraipena izatearen ambizioa badela greba honen potentzialitatea ere bai, ez? Greba eguna bera
berezia izango da, greba feminista orokor batean lantokiak hustu eta kaleak hartzeko helburua daukagu, baina aldi berean, hortik haratago doan deialdi bat ere bada, bizitza sostengatzeko emakumeok egiten ditugun lan horiek ere ikusarazteko egun bat, eta greba beraren berezitasun hori azpimarratu nahi dugu, baina azpimarratu nahi dugu ere bai, bigarren ideia hori, badela greba bat, nolabait, aktibaziorako, agitaziorako eta politizaziorako balio behar duena, osea, elkarrekin antolatzeko, saretzeko eta nolabait harremanak ere jarri nahi dituela oinarrian eta prozesua bera jarri nahi duela oinarrian, Nik uste dut mugimendu feministak gaitasuna izan duela azkenengo hilabete eta urteetan, bizitzen ari garen zaintza krisiari erantzun bat emateko, agenda politikora ekartzeko, baina baita sistema beraren eraldaketa bat planteatuko duen hortzimuga bat planteatzeko, eta hor planteatzen ari dena da, zaintza sistema publiko komunitario baten beharra, eta planteatzen ari dena da zaintzarako eskubide kolektiboa behar dugula, guztiontzako. Orduan, nik uste dut, hortzimuga horretarantz garrantzitsua dela, bai greba eguna ahalik eta arrakastatsuena izatea, ahalik eta jende gehien kaleetara ateratzea, bazkenean, bizitzen ari garen krisi honen aurrean, neurri konkretuak har daitezen exigitzeko, instituzio eta patronalari, baina garrantzitsua da, planteatzen genuen hortzimuga horretarantz, ereduaren aldaketa horretarantz, urratsak ematen jarraitzea urrengo hilabeteetan, instituzioak eta patronalak interpelatuz, baina borroka, edo epe luzeko borroka ziklo bat dela ere bai onartuz eta planteatuz, eta zentzu honetan hori nik uste dut bai gaudela, osea grebaren ondoren ere bai gaudela, zaintzaren inguruan eman beharreko, eztabaida politiko eta sozial hori erdigunean jarrita, eta momentua dela ere bai, kontsentsuak eta gehiengoak lortzen jarraitzeko. Esango genuke igual errezena, badela greba baten baitan, antolatu eta aldarrikapen taula bat izenpetzea, baina hori gero lurreratu egin behar da, eta ambizioa bada lorpen konkretuetara eramatea. Orduan, hori ere eremu ezberdinetatik, ze estrategiarekin egin daitekeen eta nola egikarituko dugun, hori da ere bai grebaren ondoren hitz egiten jarraitu beharko duguna. Zan ere, eredua aldatu beharra dago, zaintza lanek ez dute eguna aitortzarik, nahiz eta bizitza sostengatzeko ezinbestekoak izan, zaintza krisiaren urgentziazko arazoi erantzun bat eman behar zaie, izan ere, zaintza sistema eraldatzeko greba bada, baina zaintza arloko langileen esplotazioa eta prekarizazioari erantzutea lehentasunezkoa bada ere, ez da, Maili? Bai, hori da, nik uste dut greba honek badaukala ere bai, pixka bat zuk esaten zenuen, alde batetik planteatzen ari garena da zaintza lanei aitortza bat eman behar zaiela eta horretarako sistema osoa kuestionatu behar da, sistema bera eraikia dagoelako, nolabait premisa horren gainean, emakumeok egiten dugun lana ikusezina, bizitza sostengatzeko bada ere, hori, ikusezina eta desaitortua izatea, horrela sistemak etekina ateratzen jarraitzeko, azkenean erdigunean kapitalaren akumulazioa, jarriz, eta guk aldarrikatzen duguna da, pixka bat horri buelta eman behar zaiola, eta bizitzak direla erdigunean jarri behar direnak, eta horregatik, zaintza lanen errekonozimendua, eta banaketa, eta demokratizazioa, eskatzearena. Baina hori, era berean ere bai, planteatzen dugu badaudela egoera batzuk, non sostenga ezinak diren, eta
bada ofentsibara egindako planteamendu bat, baina nolabait urgentziasko egoera edo esplotazio egoera batzuei, aurre egiteko momentua dela, eta hori da ere bai agendara atera nahi duguna ere, Orduan, bueno, ikusten ari garena da zaintzaren eremuan zaintza lan guztiak zaintza lan izateagatik prekarioak direla, eta hau ez da bere horretan gertatzen, hau gertatzen da, hori aitortza faltagatik, eta batez ere, zaintza zerbitzuetan ematen ari diren privatizazio prozesuengatik ere bai, ikusten ari gara hori zaintza arloko esplotazio eta prekarizazio baten gainean ari garela erantzuten gure zaintza beharrei. Eta zentzu horretan hori badaude urgentziasko egoera batzuk, adibidez, atzerritartasun legearen erruz edo ondorioz, badaude emakume pila bat, emakume migratu pila bat, egoiliar edo interna bezala, lan egitera behartuak daudenak, hor probatua dago, etxeko langileen ehuneko 30 inguru, egoera irregularrean dagoela, eta horrek dakarrenarekin, miseriazko egoera edo lan baldintzak onartzera behartuak, askotan, edo hitz egiten ari gara ere bai, erresidentzietan Arabako eta Nafarroako kasuan adibidez, non hitzarmen propiorik ez dagoen, hori 1.800 ordu lan egitera behartuak daude urtean, hilabetean 1.000 euroko soldata miserable batengatik, eta beste aldean aurkitzen duguna da erresidentzietako kudeaketa eramaten dituzten enpresek, milioiak eta milioiak irabazten ari direla. Adibidez, Domusbi enpresak 1.400 milioi eurotako irabaziak izan ditu, beste aldean emakume zaintzaileen esplotazioa dagoenean, Orduan, horrelako egoera batzuk bai ematen ari direla, baina, baita aipatu nahiko nuke, emakume zaintzarloko emakumeen borrokari esker ere bai, lorpenak ere lortzen ari direla, eta nik uste dut grebaren prozesu honek ere bai, hori auspotzeko balioko duela. Adibidez, gaur, justo, Elizondoko nagusien egoitzaren publifikazioaren inguruan agerraldi bat egingo dute bertako langileek, lortu delako 2009tik datorren kontu bat da, Elizondoko zahar-egoitzaren privatizazioaren kontra eta idea enpresak kudeatzen zuen privatizatutako gestio hau salatzen joan dira, langileak, egon dira, Baztango biztanleriarekin eta hainbat eragileekin batera privatizazioa eta privatizazioak ekartzen zituen ere lan baldintzak salatzen eta bar, eta lortu da langileen borrokari esker eta bertako udal borondateari esker, abenduaren 1 aurrera Elizondoko zahar-egoitza enpresa publiko batek kudeatzea, eta modu honetan, privatizazioari ateak ixten joatea eta lan baldintza edo hobei begira ere bai, eta zerbitzuak publifikatzeari begira urratsak eman daitezkeela ere bai, nolabait demostratzen ari da, Aipatu duzu, izan ere, prozesu bat bada, labetik urteak daramatzazue zaintzaren afera erdigunean jartzen, eta sektorea astintzen, aktibatzen, eta aipatu duzu Elizondoko publikazioa, baina beste adibideak ere badira, zahar-egoitzako langileak, izan ere, zaintza sektorea feminizatua, arrazalizatua eta prekarioa da, eta labetik alduntze bat eman da. Bai, nik uste dut azkenengo urteetan, piztu diren, borroka sindikal asko eta asko ehuneko handi bat, badira sektore feminizatuetako borrokak, eta nik uste dut hau ez dela kasualitatea. Azkenengo urteetan feminismoak izan duen intzidentzia gaitasunari
ere erantzuten dion egoera bat dela, emakumeak nolabait, kontzientzia hartu eta, parte hartze politikoan ere bai, eragiten ari garela, eta nik uste dut, bai residentzietako borroketan, bai etxeko langileek, hitzarmen propioaren alde abiatu zuten eta abian dagoen borroka horretan. Bai, etxeko laguntza zerbitzuan ere bai, planteatu diren borroka ezberdinetan, hor nolabait sindikalgintza feministari izugarrizko ekarpena egin diotela emakume guzti hauek, aldarrikapen batzuk jarri dituztelako erdigunean eta aldarrikapen horiek ere sozializatzeko moduak jarri dituztelako erdigunean, gero egia da ere, salatu behar dela hori, borroka hauetako asko emakumeen lanak bezala ere, askotan invisibilizatuak daudela eta ez aiela baliorik ematen, askotan aurkitzen garelako, hitzarmenen blokeoarekin edo negoziazioen blokeoarekin patronalak hori ikusezinarena egiten duelako edo ez delako, behartua sentitzen, nolabait soluzio bat planteatzeko mai gainean edo dena delakoa. Orduan, nik uste dut, azkenengo urteetan sindikalgintza feministaren, nolabaiteko loraldi edo gorakada bat eman dela, evidentemente, lehen esan dugunarekin lotuta, egoerak badira muturreko egoerak askotan, eta esplotazio egoera batzuen inguruan hitz egiten ari gara. Baina nik uste dut hori, pixkat sektore feminizatu guzti hauetako borrokak bai grebaren aurrekari bezala ere bai, nolabait aitortu behar direla, eta nik uste dut bai egin dutela ekarpen handi bat ikusarazten, nolabait hemen badagoela izan sektore edo gatazka konkretua izan erresidentzietako langileena edo etxeko langileena edo garbitzaileena berdin dit, badagoela erroan arazo bat, badela sexuaren araberako lanbanaketa bat, badagoela non emakumeen lanak ez diren baloratzen eta hori zuzenean lotua dagoela, emakumeei ematen zaigun zaintzaile rol horrekin. Askotan etxeko lanetara dedikatzeagatik, edo etxean zaintza ardurak hartzeagatik, enpleguaren eremuan ere lanik prekarioenak betetzera kondenatuak gaude, edo zaintzaren eremuan ere bai lan munduan, ikusten ari garelako, zeintzuk diren lan baldintzak. Orduan ikuste dut, zentzu horretan bai eman dela, hori izugarrizko alduntze bat eta nolabaiteko politizazio bat ere bai, zer den lan munduan gertatzen dena eta hori nolabait agendara ere bai ekartzeko gaitasuna egon dela. Azaroaren 30ean greba feminista orokorra eta izenak berak dio, gizarte guztia dago deituta orokorra delako, herritar guztiak interpelatzea ezinbestekoa izan den arren, nola joan da gizonen interpelazioa, izan ere sektore maskulinizatuetara ere iritsi zarete? Bai, hori da. Hori zen pixkat greba honen ere helburua. Greba orokorra izendatzearen arrazoia bada, interpelatua jendarte osoa gaudelako, zaintza beharrak guztiok izango ditugulako eta sujetu zaurgarri bezala, gure buruak kokatu behar ditugulako eta aitortzen dugulako, izaki interdependienteak garela eta zaintza badela gure gorputzak zeharkatuko dituen eta gure bizitzak zeharkatuko dituen elementu bat gure bizitzan zehar, eta orduan guztion behar bat dela, baina ez dela modu justo batean banatzen ari, alde batetik instituzioek muzin egiten ari diotelako, zaintza behar hauei aurre egiteari privatizatuz eta ez eskainiz, beharrezko baliabideak, baina gero badagoelako ere bai jendartearen parte handi bat gizonak ez zaintzeko privilegioa daukatenak, eta ez zaintzeko privilegio
horri eusten ari diotenak, nolabait. Orduan, bueno, pues, greba honen helburuetako bat ere bazen nolabait hori, ez? Banaketa desorekatu eta injusto honetan daukaten ardura ere bai, ez? Interpelatu, eta pixka bat daukaten ardura eta posizio horretatik ere bai, mugiarazi eta implikaraztea. Uste dut egin batean bai lortu dela, zaila izan da eta zaila zen, ez? Implikazio, prozesuan zehar implikatzea egia da, interpelatuak zirelako, baina grebaren sujetu ere badirelako, ez? Orduan, hori bili gara, lantzen, ez? Zein izan behar duen, pixkat, gizonen paper hori posizio horretatik aktibo bat izan daitezen ere bai, grebaren prestaketan, aurrelanketan eta guzti hori, baina, ohituta dauden lehenengo plano horretan ez egonda, ez? Planteatzen genuenagatik, mugimendu feministak lidergotza izan beharreko, ez? Greba bat delako. Orduan, nola egin zaintzaren ulerkera integral horretatik implikatzeko, eta implikatzeko ere bai, ez bakarrik emakume zaintzaileekin elkartasun greba bat izango balitz bezala, baizik eta lehenengo pertsonan ere bai, ez? Zer ekartzen dit niri zaintza sistema publiko komunitario bat eskatzeak eta eredu aldaketa bat eskatzeak, eta pixkat ariketa hori egitea. Orduan, nik uste dut sektore maskulinizatuetan ere bai, noski lantzen ari den greba bat da, lehen aipatu bezala, 1500 atxikimendu eta mozio baino gehiago jaso ditugu, eta azken egunetan ere jasotzen ari gara, are gehiago, enpresa komite ezberdinetatik, enpresa batzorde ezberdinetatik, lanketa egin izan da, langile asanbladak egin izan dira, egia sektore ezberdinetan, ez bakarrik sektore maskulinizatuetan, baina guretzako bai garrantzitsua zen ez ulertzea hau mugimendu feministaren greba bat bakarrik bezala edo sektore feminizatuetako greba bat bezala, ez? Osea, problematika hau eraman behar da, ere bai, daukan itzulpen propioarekin sektore maskulinizatuetara, eta hori problematizatu behar da, zergatik sektore maskulinizatuetan orokorrean gizonek ez dituzten zaintzarako, ez? Baimenak hartzen edo murrizketak hartzen dituztenean sektore industriako sektorean eta bar adibidez, nolabait emakume gutxi egoten dira lanean, baina hala ere dira gehien hartzen dituztenak, ez? Horrelako baimenak. Orduan, pixka bat hori, eta grebaren aldarrikapenak ere nolabait sektore maskulinizatu hauetan ere bai badutelako kabida, ez? Badute kabida esan dugunagatik, ez? Guztiok garelako, ez? Zainduak izango garen pertsonak momenturen batean, eta guztiok ikusten dugu gaur egun ze ezintasun ditugun egoera hauei aurre egiteko, izan lagun, familiako kideren bat, edo gertuko norbait, guztiok bizi izan dugu gatazka hori, zaintza behar bat izan, eta ezin kudeatu edo zailtasunak izatearena, ez? Hau kudeatzeko, orduan zaintzarako eskubide kolektibo hori bermatua egotea ere guztiontzako aldarrikapen bat da, baina bestetik, uste dugu sektore maskulinizatuetan ere bai hitz egin behar dela, zaintza lanetarako bermeak izateko ere bai, enpleguaren berrantolaketa oso baten inguruan, ez? Hitz egin behar dugu eta lan guztiak banatu eta berrantolatzea sari gara, eta zentzu horretan lanaldi murrizketaren aldarrikapena ere, ez? Jarri nahi dugu mahai gainean, 30 orduko lanastearen aldarrikapena dago pixkat jasoa, ez? Grebaren aldarrikapenetan, baina horrek ekarri behar du, ez? Zaintzetarako denbora gehiago bai, baina gizonek zaintzekiko ardurak arditzaten, ez? Orduan, nik uste dut bai iristen ari dela, ez? Igual duela hilabete batzuk pentsa ezina zen modu batean eztabaida hau sektore maskulinizatuetara, baina hori lehen esan bezala, hau prozesu bat da, eta grebaren ondoren ere bai,
nik uste dut, hau nola lurreratu behar dugun, negoziazio kolektibora, ekintza sindikalera, nola eramaten jarraituko dugun hitz egin behar dela ere sektore hauetan. Eta bukatzeko Maili, zain sistema publiko komunitarioa aldarri kaleak beteko dira ostegunean, nola baloratzen duzuela betik erakunde hartutako papera? Izan ere EAJak greba kritikatu du, baina zaintza erdigunean jarriko duen eredu bat proposatu du. Gainera, greba egunean mezu argia helaraziko zaie erakundei, ezta? Bai, ikusten ari garena bada, nolabait, Euskal Herriko instituzio nagusiak zein patronalak hartzen ari diren jarrera lotsagarria dela, orokorrean, alde batetik patronalak ez du inolako jarrera aldaketarik planteatu eta bai ikusi beharko da, grebaren ondoren ere bai, zer lortzen den, baina oso eroso daudela, eredu honekin eta eredu honetatik, aberastasuna akumulatzen jarraitze horrekin, eta era berean instituzioak badaudela, hitzez bai eta nolabait, ikusi izan dugu EAJtik eta Eusko Jaurlaritzatik ere bai, erakunde ezberdinetatik, zaintzei balioa emateko egitasmo ezberdinak jarri dituztela mahai gainean, kongresu eta itun ezberdinak, baina egoera eraldatzeko inolako konpromesu politiko hori gabe, uste dugu, nolabait ere izan dela ariketa bat apropiazioa eta zuriketa more bat egiteko, eta gero honen atzean ez gara ari ikusten benetako aldaketarik, planteatzen ari diren iniziatiba gutxiak, nolabait badira oso politika familiaristetan oinarrituta ere bai, eta pixkat, familia ereduaren erreprodukzioan gainera, logika bat jokatzen duten laguntzak, eta, gu esaten ari garena honen aurrean bada ez duela balio, horrekin ez duela balio ogi apurrekin ere bai, eta nolabait eskatzen ari garena bada eredu osoaren aldaketa, eredu osoa da, sostenga ezina dena, eta nik uste dut, zentzu horretan ere bai, jarrera proaktibo bat agertzen ari diren honetan, planteatu beharko litzatekela, nolabait, greba feminista orokorrean planteatzen ari diren aldarrikapenetatik mugimendu feministarekin eta gainontzeko eragile sozial, sindikal eta politikoekin dialogo bat ez planteatzea eta aurrera urratsak emateko borondatea baldin badago, izan dadila, pixkat aldarrikapen horiek lurreratzen eta batez ere gero horretan inbertsioak egiten, oso polita geratzen da, jasotzea itun eta adierazpen ezberdinetan, baina gero era berean ari baldin bazara, ikusten ari garen bezala, foru aldundietatik, inkluso udaletatik, eta zaintza zerbitzu guztiak privatizatzen eta hori enpresa pribatuei alfombra gorria jartzen, horrek ez duela ezertarako balio. Are gehiago, hitz egiten dugunean, emakumeon alduntzearen inguruan eta berdintasuna lortzearen inguruan, zaintzaren afera hau konpontzen ez baldin bada, edo pixkat, urratsak ematen ez baldin badira, zaintza lanak banatu daitezen eta duindu daitezen, retorika hutsa dela edo bakarrik dela, aurpegi garbiketa bat. Eskerrik asko Maili Isasi Azkarraga Labeko idazkari feminista, denbora barik gaitu gara, beraz eskerrik asko gaur gurean izatagatik eta hurrengora arte. Ni esker zuei gonbidapenagatik bai.
Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizuen guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.